Aginek azazten direnen eta, aginek urtetan azten direnen eta, horre apurbetolan amorratut egoten dire, eta horre rabizioaz, ez da? Zeo zeritzeaken edo zeo zeremoteaken? Gutxari etxue, emotezaken, agora, eta ogizea langoi dipere ebai azala, talelen gomiari hori guztetazaken. Baina hori emonezkera hor noperak egon behar dugu, azaguari pakizu zatire bat, edo trageu ez etxeko. Baina ongize asko guztetan dake. Eta beste geuze bat, olioa edo oliozkoa jaten zunean, apatia. Azurre, ez da? Azur, ez teko brintzerik ez zerbere. Eta bakizu alkitzen zuzenarek, zertxuet, areri duen horrek eta egunekin gozetxo ezagun umiak horretik. Tantzek mantiaren gainari mitziz, duzetatxek. Amantia garritxu nozi, toriz nizetan zane. Umiatxe zarritxe uke eta basarrataka.